Udalak eta zeharrek Iruñan asiloa eskatzen duten errefuxiatuak hartzea bultzatzen jarraitzeko hitzarmena zabaldu dute. 600 eskaera baino gehiago aurkeztu dira Emantzipa eta David programetarako etxebizitzarako eskubide subjektiborako laguntza berriak indarrean sartu ondoren. Iruñak ihesa ikusarazteko eta horren inguruan sensibilizatzeko 3. jardunaldiak antolatu ditu. Sexu osasunak dituen erronka berrien gaineko azterketa. Martxoaren 21 eta 22 izango dira. Hezkuntzak 15% murriztu ditu 0,3 eskolen tarifak. Tarifen kalkuluari aurten zaintza partekatuaren familia egoera ere gehitu zaio. 78ko Sanferminetako gertakizunen gaineko txostena argitara atera du EH Bilduk. Iruritan eta Lizarran jokatuko dira bersolari txapelketako azken 2 final laurdenak. Zer moduz, Iruñeko udalak akordioa sinatu du zehar komisioarekin Iruñean asiloa eskatzen duten errefuxiatuen gorakadari erantzuteko. Nafarroako hiriburuak Iruñeak duen harrerarako baliabideak hortaz handiagotu egingo dira. Zehar erakundeak izan ere Kaparroso Txaleta eta Tutera kaleko udal etxe bizitza bat kudeatuko ditu honetarako. Iruñeko udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du errefuxiatuei laguntzeko Espainiako batzordearekin. Iruñan asiloa eskatzen duten errefuxiatuak hartzea bultzatzen jarraitzeko. Agiri horretan modu orokorrean biltzen dira etxe bizitzen alokairua eta unean-uneko beste lagapen batzuk egiteko aukera. Asilo eskaeratan gertatzen diren gorakadei erantzuteko. Hori horrela, lege esparru orokor bat ezartzen da oinarria izango dena gune berriak lagatzeko berariazko akordiotarako jada iragarritako Kaparrosoren Txaletaren lagapenerako adibidez eta baliteke horri gehitzea halakorik behar izan ez gero, Tutera kaleko udalaren jabetzako etxe bizitza bat edo beste. Aterpe premian diren familiei berariazko arreta emateko besteak beste 2016an sortu zen etxe bizitza bulegoaren bidez egingo diren lagapen guztiak. Goizean udaletxeko harrera aretoan egindako hitzarmenaren sinadura ekitaldian Joseba Siron Iruñako alkateak eta Idoia Honekak zeharreko ordezkariak parte hartu dute. Alkatea bere parte hartzean Iruñak errefuxiatuendako harrera hiri gisa duen konpromiso azpimarratu du, eta osoko bilkurak ekimen hori babestu izana eskertu. Aitzitik konpromiso horri hiri eta gizarte gisa eustearen alde agertu da. 4 urte hauetan historioan izan den giza eskubideen urraketarik agertu. Gizarte zibila bilakatu da migranteen harrera eta laguntzarako aktore nagusiak. Eta erakunde lokalak gure partetik ahal izan duguna jarri dugu eginbide horretan laguntzeko. Hartara, udalbatzak 2015an Iruña harrera hiri gisa izendatu zuen, eta 2017an zeharrekin hitzarmen bat sinatu genuen 4 udal etxe bizitza migranteen harrerarako erabiltzeko. Gaur aurkezten dugun hau hitzarmen horren zabaltze bat da. Beste udal etxebizitza batzuk migranteen zerbitzura jartzeko horien artean Kaparroso eraikina eta Tudela kaleko 2 etxebizitza. Kokatutako 4 etxebizitza erabiltzeko lagazizkion zeharri 2017ko bukaeran. Urte horretako uztailaren 4ko osoko bilkuran erabaki zen halako guneak uztea nazioarteko babes eskatzaileek bertan erroldatzeko aukera izan zezaten. Eta hortaz, udaleko gizarte zerbitzuetara joan izateko gainerako herritarrek dituzten baldintza berberetan. 4 etxe bizitzak elkarri lotuta daude, halako moduz non 330 markako 314 metro kuadroko etxe bizitza komunitario bat osatzen baitute. 16 gela, sukalde bat eta 3 komunekoa. Zeharrek bere gain hartzen ditu alokairu eta komunitate gastuak, ur, argindar eta berokuntza horniturak eta erantzun zibileko aseguru, personei gauzei edo eraikinari berari gertatzen altzaizkien kalte galeren arrisku estaltzen duena. Hitzarmenean adierazten da udalak eraikina berreskuratzen halko duela baldin eta eraikina ez bada zer xedetarako laga eta horretara bideratzen edo ez bada erabiltzen.
Aurreikusitakoaren arabera, datozen asteetan eta baldintza berberetan zehaztuko da Kaparrosoren txaletaren lagapena entitate hori berari. Udalak 1989an erosi zuen eraikin hori eta 300 metro kuadroko azalera erabilgarria du. Beko solairu eta beste 2 solairutan banaturik. Halaber, urtea amaitu aintzinetik udalak Tutera kalean birgaitzea aurreikusi dituen etxebizitzetako bat edo beste uz lezake beti ere eskariak hala beharturik eta alokairuan. Zehar irabazi asmorik gabeko erakunde humanitarioa da. 1979an sortu zen, xede harturik babes beharra duten eta bazterturik gelditzeko arriskuan diren errefuxiatu, herrigabe eta migratzaileen giza eskubideak eta garapen integrala defendatu eta sustatzea. Enplegu eta Gizarte Segurantzako Ministerioaren menpeko errefuxiatuen harrera zentroen naziosarean dago eta Nafarroan harrera egiteko akreditazioa duten entitatetako bat da. Gazteen etxebizitza alokairua laguntzen duen Emantzipa eta David programek 600 eskaera baino gehiago jaso dituzte. Nafarroko etxebizitzarako eskubide subjektiboa aitortzeko abenduaren 26ko legea indarrean sartu eta hilabete eta erdi eskas igaro delarik eskubide sozialetako lehendakariorde Miguel Laparrak gaztei emantzipatzen laguntzia xede duen Emantzipa programaren eta etxebizitza duina izateko gutxiegitasun ekonomikoa duten familiei zuzendutako David programaren balantzea egin du. Laparrak Iruñan aurkeztu du Emantzipa programaren gauza guztiek dute hasiera bat. Hasierak gogorrak dira beti, deritzon publizitate kanpaina instituzionala. Gaztei emantzipatzen eta ilusioz zein konplikazioz beteriko bizitza aldaketa hortarako lehen pausoak ematen lagunduko dieten prestazio ekonomikoak banatzeko xedez. Ekitaldian izan dira halaber gizarteratzeko eta babes sozialerako zuzendari nagusia Gema Mañu eta etxebizitza zerbitzuko zuzendaria Javier Retaio. Kanpaina gau funtsak branding enpresak gauzatu du 40.000 eurotik gorako aurrekontua du eta irratirako iragarkiak, markesinetako publizitatea, zinema aretoetarako iragarkiak, prensa digitaleko iragarkiak eta sare sozialen bitarteko kanpaina barne izan ditu. Gainera, programari buruzko gutuna bidaliko zaie etxera 1980etik 1986 bitartean bia barne jaiotako gazteei. Miguel Laparrak arrakastatza jo ditu Emantzipa eta David programak abian jarri ondorengo lehendabiziko egunak, 601 eskaera jaso baitira guztira. 556 eskaera Emantzipak eta 45 Davidek eta dagoeneko 338 eskaera onartu dira. Eskaera horietarako ez da inongo dokumentaziorik eman behar eta era telematikoan egin daitezke 6 minutu baino gutxiago erabiliz. Nafarroko edozin lekutatik, eguneko 24 ordutan eta asteko 7 egunetan. Lehendakari ordeak oso positiboki baloratu du berrikitan onarturiko legea, programa hoien abian jartzea ahalbidetu duen neurrian eta funtsesko aurrera pausu baita etxebizitza pertsonen duintasunezko bizimoduarekin estu lotuta dagoen oinarrizko ondasuntzat jotzeko, eta ez soilik ekonomia edo inbertsio arloko ondasuntzat. Etxebizitzarako eskubide subjektiboari buruzko legean ezarritakoaren arabera era subsidarioan laguntza ekonomikoa emanen da errentamenduan hartutako etxebizitzaren ordainketa erraisteko, eta laguntza hori errentaren gaineko zerga negatibo gisa emango da. Kuota diferentzialean dagokion kenkaria aplikatuz. Nafarroko Foru Komunitatea eta Euskadi dira etxebizitzarako eskubide subjektiboa aitortzeko sistema bat inplentatua duten autonomi erkidegoa bakarrak, baina Nafarroaren kasuan zerga kenkaritzat gauzatzen da. Sistema honek ez du parekorik Europa osoan eta Nafarroak zerga arloan dituen berezko eskuduntzei esker gauzatu da. Emakumek Emantzipa programari buruzko jakimin handiagoa agertu dute. Programa honek herritarren artean sorturiko jakiminaren adibide garbiak dira lehendabiziko egun hauetan. Emantzipa @navarra.es eta David Vivienda @navarra.es posta elektronikoetan erantzun diren 1153 eskaerak.
Emantzipa programan bildutako 517 eskaera baliodunetatik 322 eskaera 162 emakumeek sinaturikoak dira, naiz eta gizonek baino diru sarrera txikiagoak izan ohi dituzten. 12.567 euro emakumeen kasuan eta 13.726 euro gizonen kasuan. Halaber, sarrera tarten arabera, eskatzaile gehienak 9.000 eta 18.000 euro bitarteko tarteari dagozkie. Guztira, Nafarroko 63 herritako alokairui buruzko datua bildu dira, datuen 54%ko txamasei Iruñekoak direlarik, eta alokatzeko kontratuen batez besteko renta 500 eurokoa da. Giza immuno eskasiaren birusa ikusarazteko eta horren inguruan sentsibilizatzeko helburuekin, Iruñeak honi buruzko 3. jardunaldiak prestatu ditu. Martxoaren 21-etik eta 22 artean, data horien artean gauzatuko dira. Iruñan izango dira martxoaren 21 eta 22an IESa ikusarazteko eta horren inguruan sentsibilizatzeko 3. jardunaldiak, sexu hezkuntzari bultzada emateko asmoz. Jardunaldiak Iruñako udalak, IESaren aurkako Nafarroko batzordeak eta apoio positibo elkarteak antolatu dituzte. Nafarroko gobernuarekin eta IESari buruzko estatuko koordinakundearekin elkarlanean eta hoienkariaz, 21 aditu etorriko dira Nafar hiriburura, sexu osasunean jarduteko joera berriak eta horrek dituen erronkak jorratzeko. Patricia Perales zinegotzi ordezkariak, Zaloa Basabe berdintasuneko teknikariak eta Lucia Burgi IESaren aurkako Nafarroko batzordeko ordezkariak jardunaldiak aurkeztu dituzte prentsaurrekoan. Aurkezpena egiteko aukeratutako data esanguratsua da, otsailak 14, sexu osasunaren Europako eguna baita. Jardueretara joan nahi dutenek doan eman dezakete izena. Vbikoitza nuevos retos sensaludsexual.com webgunean programari, hizlariei eta jardunaldietan emango diren askotariko dokumentazioari buruzko informazio guztia eskura jarri eta eguneratzeko prestatu da webgune hori. Azken datuen arabera, Nafarroan 1.172 laguni IESa diagnostikatu zaie eta infekziotan joera gorakorra mantentzen da. Azken 5 urteetan IESa diagnostikoaren 212 kasu berri izan dira. Jardunaldi hauek indarrean den Iruñako emakume eta gizonen arteko berdintasunerako 3. planaren egiturako jarduketa ardatz baten barruan diseinatu eta gauzatu dira. Ardatz hori hain zuzen emakumen ahalduntzearena eta balio aldaketarena da eta arreta berexia jartzen du jardunbide osasungarria bultzatzea xede duen ildo estrategikoan, genero ikuspegia aintzat hartuta, murriztu egiten direlako emakume eta gizonen praktika arriskugarriak. Halaber, kasu berexia egiten zaio, herritarrekiko zuzeneko hartu emanean lan egiten duten elkartekin koordinaturik eta zuzenean lantzeko helburuari. Jardunaldien lehentasuna sexu osasuna eta hezkuntza dira erabaki osasungarriak hartzeko faktore erabakigarriak, diren aldetik batez ere gazteen artean. Hori horrela sexualitatearen bizipen positibo eta harmonikoa bultzatuko da, harreman afektibo sexualaren etika abiapuntua hartuta. Beste eduki batzuen artean mintzagai izango dute Chemex delako fenomenoa, droga konsumitzea denbora tarte luze batean zehar sexu harremanak eduki bitartean. Kutsatzea saiesteko PrEP delako prebentzio teknikari buruz ere mintzatuko dira. IESa ez dutenek, erretrovirusaren aurkako botikak hartzen dituzte virusarekin kontaktuan egon aintzinetik horrela murrizteko infekzio arriskua. IESaren aurkako batzordean arabera, hiri handietan daude edatuago bai Chemexa bai PrEP delako prebentzio metodo gisa erabiltzea, baina Iruñara eta Nafarrora ere iritsi dira horrelakoak. Eta horregatik garrantzitsutzat jotzen da hoietan sakontzea eta lehentasunezkoa da baita ere irizpideak zedarritzea. Sexu transmisiozko infekzioi aurre hartzeko jardun estrategiak garatze aldera eta osasun orokorra mantendu eta hobetze aldera. 0,3 eskolen tarifek 15% behera egin dute. Hezkuntzak murrizketa hori aplikatu du.
zaintza partekatuaren familiagoera ere gehitu zaio. 0-3 urte arteko haurren eskolaren prezioa 15% jaitsiko da. Atzo onartu zen foru lege haur eskoletako gastua txikitzen duena. Haur eskoletara umea eramaten duten familiek gastua txikitua ikusiko dute 35 euro gutxiago ordainduko dute haren semea edo alaba haur eskolara bideratzeagatik. Nafarroko aldizkari ofizialean agertu zen deskontua 15%koa izan daitekela. Hori bai, haur eskola publikoetan atzemanen dute beherakada hori gastuen familiak. Bataz beste hilean 35 euroko beherapena izanen dute edo gauza bera dena, ikasturteko 400 euroko aurreztea. Nafarroan 101 haur eskola dira publikoa, guztira hoietara 4.363 haur joaten dira. Gastu hori txikitzeko diru gehiago bideratu dute haur eskoletara. Guztira, 17 milioi euro izanen dituzte. Helduden ikasturterako aurre matrikula martxoaren lehen egunean iritsiko da eta 15 egunez izanen da zabalik. 51 urte 78ko Sanferminak izan zirenetik. Denbora honetan gertatutakoa biltzen duen txostena desklasifikatzeko eskarei uko egin ondoren EH Bilduk agiri hauek eskuratu eta argitara atera ditu. Sanferminetako gertakarien ondotik Madrilgo diputatuen kongresuan 78an bertan gertatutako argitzeko batzordea egin zen. Bilkuraren aktak bazeuden, publikoak ziren baina ez ordea batzordean landu egin zuten txostena. EH Bilduk 3 eskatu du txostenura. Mariano Rajoy presidentea zenean, Pedro Sánchez Moncloara iritsi zenean eta azkenean, 3. Kongresuko erregistron bertan lortu dute erantzuna. Agiri polizialak, txostenak, lekukotasunak, planoak, material mardula lortu dute Marian Beitialarrangoitia EH Bilduko diputatuak azaldu bezala, orain xe aztertu beharko dutena. Sanferminak 78 gogoan plataformako abokatuek badute jadanik eskuartean lortutako materiala eta orain ikertzen ari dira. 40 urtetakoa impunitate eta iluntasunari argia eman nahian. Eskuratu den informazioa Martin Villa gobernazio ministroaren kontrako kereilan txertatzeko aukera ikusten dute talde memorialistek. Iruritan eta Lizarran han burutuko dira Nafarroako bertsolari txapelketako azken 2 final laurdenak. Larun batean Iruritan ondoko 6 bertsolari hauek izango dira oholtza gainean. Xabi Maia, Xavier Terreros, Jones Ilarregi, Patxi Castillo, Xabati Ilarregi eta Endikale Garra. Azken 2 hauek lehenbiziko aldiz hartuko dute parte txapelketa batean, aurre kanporaketetan sailkatu ondotik. Zigor Gartzia Zian ariko da gai jartzaile lanetan. 5:30 abiatuko da saioa Iruritako gizarte bilgunean, Nafarroko bersozale elkarteak Baztango udalaren laguntzarekin antolatu du saioa. Igandean izango da 4. eta azken final laurdena, Lizarran. Taula gainean izango dira Eneko Lazkoz, Julen Zelaieta, Josu Sanjurjo, Amaia Lizagoien, Sarai Robles eta Diego Riaño bersolariak. Ander Aranburu izango da gai jartzailea. 5:30 emango zaio hasiera Lizarrako gazteriaren etxean, Lizarrako udala da saioaren laguntzailea. Batean zein bestean Arkaiz Goikoetxea, Amaia Teietxea eta Joseba Beltza ariko dira epaile lanetan. Haiena izango da bersolarien lana puntuatzeko ardura. Saioetako irabazlek zuzenean eskuratuko dute final aurrekoetan kantatzeko aukera. Gainerakoek final laurden guztietan zer pasa itxaron beharko dute. Puntuazioaren arabera sailkatzen diren ala ez jakiteko. 24 bersolari ariko dira final laurdenetan eta 18rentzako tokia izango da final aurrekoetan. 7 eurotan eskura daitezke saiotarako sarrera arruntak, 4 eurotan 6 eta 16 urte bitartekoen kasuan, eta 5 eurotan bersozale elkarteko bazkiden kasuan. Sarrera guztiak ubebikoitza bersosarrera.eus atarian eskuratu daitezke, bai eta ondorengo puntu fisikoetan ere, Iruritako kasuan, Elizondoko Fantxike dendan, Lizarrako kasuan, Olgarena Naturdendan, 2 puntu hoietan eskura daitezke martxoaren 23ko finalerako sarrerak ere. Interneten ubebikoitza bersozale.eus atarian aurki daiteke txapelketarekin lotutako informazio guztia, bai eta
Nafarroko Bersozale elkartearen Facebook eta Twitter abildua unibertsoa kontutan ere. Eguzkitsu gaur, goi-laino batzukin gau partean, hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, temperaturan aldaketa handirik ez. Larunbata goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu goi-laino batzuk agertuko dira, hego-haizea eguna aurrera joan ala gero eta indartsuago, bolada gogor batzukin gau partean. Temperaturan aldaketarik ez baliteke izotza egitea. Igandean aldaketa txikiren bat dator, hego-haizea zakar ibiliko da, haizegunetan bolada gogor joko du, arratsaldean indarra galduz joango da. Goizean, goizetik zerua urdina agertuko da, goi-laino zuriskaren batekin, alabaina, arratsaldeak aurrera eginala fronte bat gerturatuz joango da mendebaldetik eta lainoak ugarituko dira. Dena den ez dirudi euririk utziko dutenik laino hauek. Egun sentian baliteke behe lainoa sortzea hegoaldean. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Udalak eta zeharrek Iruñan asiloa eskatzen duten errefuxiatuak hartzea bultzatzen jarraitzeko hitzarmena zabaldu duten. 600 eskaera baino gehiago aurkeztu dira Emantzipa eta David programetarako etxe bizitzarako eskubide subjektiborako laguntza berriak indarrean sartu ondoren. Iruñak ihesa ikusarazteko eta horren inguruan sentsibilizatzeko 3. jardunaldiak antolatu ditu. Sexu osasunak dituen erronka berrien gaineko azterketa. Martxoaren 21 eta 22 izango dira. Hezkuntzak 15% murriztu ditu 0-3 eskolen tarifak. Tarifen kalkuluari aurten zaintza partekatuaren familia egoera ere gehitu zaio. 78ko Sanferminetako gertakizunen gaineko txostena argitara atera du EH Bilduk. Iruritan eta Lizarran jokatuko dira bertsolari txapelketako azken 2 final laurdenak.